Mi esker etortzeagatik. Bueno, gaurkoan albiste txarrak ditugula esan daiteke. Baina onak ere baditugu, beraz, klase. Bueno, gaurko helburua rinoplastia operazioaren aurkezpena egitea da eta gero guztio argazki herrikoi bat ateratzea, hago bezala mozorrotzera animatzen baldin bazate bikain eta horrela bazuen babesa markatu adieraziko dezute rinoplastia operazioari eta zeo zer gaizki ateratzen baldin bada, ba, gure aurkako ekintza legalik ba, ez hartzea espero dugu. Lehenik gaitzaren diagnostiko txiki bat egingo dut, eta ondoren Bornaetxea doktorea ba, prozesuaren inguruko xehetasunak kontatuko dizkizue. Gaitzaren sintomak aspaldi agertu ziren, duela urteak, eta badirudi gaixotasun degeneratiboa dela. Oraingoz ez baitugu hobera egin. Duela urte batzuk ordea, epe mugatu batez, ba, hobekuntza itzela nabaritu genuen, oasi txiki bat izan zen, eta kriston subidoia izan genuen. Gogoratuko duzuen bezala, udaletxearen bakteriek erasora jo zuten, eta orduan sudurgabeko antigorputzak aktibatu zitzaizkigun eta sintotxa mugimendua jaio zen. Egiara, arnaz berria iritsi zen. Aspaldiko partez. Horren ostetik berriz, defentsak bajo izan ditugu berriz ere, eta ezer gutxi usaitzea lortu dugu. Kuadrien parte hartzearen beherakada batzarretan, lanak eta turnoak betetzeko kumeriak, lanerako jende desente egon arren, egitarau handian tolatzera ohitu gara, eta tamalez, ba, ez dago behar bezain besteko laguntzaile eta antolatzailerik horretarako, azken urteetan behintzat. Nola gauzatu ditugu jaiak? Ba, gutxiegi diren Bolondresen ba, bizkar gainean zama gehiegi jarriaz eta beraien borondate ona ba, nola bai, gehiegi esprimituz. Jai batzordea osatzen zuten lagunek, donzenak aldiz, ba, kuadrien arreta deitu badute ere gaitzonen inguruan, ez da inoiz sendagai egokirik topatu. Eta honela, buru handien matxinada deitzea erabaki zuten. Auzo osoaren arreta bereganatzeko plan makiabeliko bat martxan jarri zuten, eta denak begira-begira zaudenean, ba, gaitza azaleratu, eta jai batzordea disolbatzen zela esan zuten. Oso bat atzera egin, eta herritar eta kuadriekin lerrotuz, ba, guztien artean antolaketa berri bat eraikitzeko dei egin zuten. Hiru egun beranduago, egin zen batzarrean, adindez berdinetako 25 lagun bildu ginen, tartean amar kuadrietako partaideak. Eta zera erabaki genuen, jaiak antolatzeko modua, bazerotik adostea, eta horretarako eztabaida prozesu bat abiatzea. Izena ere jarri genion batzarean bertan, rinoplastia operazioa. Egun ditugun sudurrak ez baldin badira porrontxoak usaitzeko behar bezalakoak, ba moldatu egin beharko ditugu. Beraz, kuadriak ide izan edo ez, porrontxoak maite badituzu, eta hauek bizirik mantendu, eta hobetu nahi badituzu, martxan den operazioan parte hartzera, gonbidatuta zaude. Aipatu operazio hau, aurtengo jai antolaketatik aparte burutuko dela. Jada aurtengo jaiak antolatzen hasi behar dugulako, eta rinoplastiaren ondorioak ezingo direlako baera bat aplikatu. Honela, 2017ko porrontxoak antolatzeko buru handien brigada sortu da. Oraingoz, disolbatutako jai batzordekideek osatzen duten taldea. Baina inor animatu ezkero, ba oso ongi etorria izango da bertan parte hartzera. Eta lanak banatzeko garaian aldaketatxo batzuk ere sartzen saiatuko dira, baina hori ikusiko da kuadrien batzarretan. Eta besterik gabe, ba, Bornaetxea doktorearekin itzeko zaituztet, ba, xehetasunak azaldu dut. Bueno, operazioaren xehetasunak aipatu aurretik, gure sudurren krisia nondik etorri den usaitu aurretik, gogorarazi behar dugu usai ederrekoak ere izan direla. Eta horregatik, hemen dauzkagun batzuk gogoraraziko digute beren bizitzan porrontxoak zer izan diren. Vale, niretzat oso adierazgarri izan da beti porrontxoak gure aurretik egon diren belaunaldien ingeniaren adierazgarri. Por narices. Niretzako gogora, arro kasun ondien ematen dira da, egun horietan zehar inungo lotxari gabe eta ezer gabe inozak edara kaletik egin dira, nahi usuan zehar inoz zer pentsatu dezakeen preokupatu gabe. Ba, netzako porrontxoak beti izan die, txikitatik ez, aitorrik astelan ostiena jaizat egin du, glaizenea jat egin den,
gero txupinazakin jetxiera zegoen, beti ura eskatzen gara esika, gerastuntza pixka bat kuadrietan gehiago sartzen, mozorroak, kuadrien arteko pikeak, oza, azkenan hiro politia sartzen da eta oso dintzako hona da. Bueno, Berni Erizainoek nire komentatu du, porrontxoen ostean, horrengo astean, galetikan pasatzen dela, inor ezin duela zenbat jende agurtzen duen. Dela, porrontxoen osteko astea dela, asterik sozialen, hartzen duzti atxegin ez, eta gero ez horre, ez ba, porrontxoa bizitako noritzapen egin. Eta nik, ba, atzerrian okanpoan ikasi eta gero, ba, auzora etorri eta ikustea komunitatea auzoak berriz harrera egiten didala, ez? Eta ikustea hemen daudela denak eta adin guztietako auzotarrak berriz topatzen ditudala, ba, komunitate baten parte sentiarazten nagoela gogorarazten dit batez ere porrontxoetan, ez? Bueno, eredugarri izan dira porrontxoak, bai Donostirentzat, bai donostiarrak, bai Euskal Herriko jendeantzat auzoetakoak. Enbidia sortzen dugu, beti sortzen dugu, porrontxoen gatik. Santurik gabe, ospatu ditugu, kuadrilek hartu dituzte kaleak, eguneko egitarau oso potenteekin, gauak ere interesgarri. Beti zan eta ze kontzertu gode, berdin da, sortzau dugu kalean, egun santu guztia, herrikoiak izan dira. Baina zahar xamar geratu zaizkigula ematen du. Ezin gara iraganaren oroitzapenetan gelditu eta biziraun bairagana. Sudurrak berritzeko ordua dela konturatu gara. Eta horregatik, ba, bueno, pentsatu dugu, ba, bai, gazteriari eskatu behar diogula, ba, porrontxo hauek moldatzeko. Bisturia emango diogu, eta gazteriak berak erabaki dezala, ba, nolako porrontxoak behar dituen beraien neurrira, nolako sudurra behar dituzten beren neurrira. Komertziante eta tabernariei oksigeno eskatuko diogu. Ea ze oksigeno ematen dien porrontxoak beraiei, eta ea komertziante eta tabernariek ze oksigeno eman dezaioketen. Bau, porrontxoei. Veteranoekin eta auzo elkarteakin ere esperientziak tokatu nahi ditugu, beraiek iraganaz asko dakite eta etorkizunerako klabeak eman diezaz ibukete. Bueno, operazio hau hiru mai ezberdinetan burutu nahi dugu. Batetik, irekia, edonorren auzotar guztiei irekia, kuadrietan egon edo ez, auzotar berriei, iritsi berriei, itzulpen gintzarekin, noski, egingo ditugu hiru batzar auzoan, plazan bertan, hiru data konkretutan, ez baitago beste, ez ditugu topatu ere data gehiagoren libre. Apirilak batean, izango da lehenengoa, maiatzaren amairuan bigarrena, eta ekainaren amazaztian hirugarrena. Amarretatik, goizeko amarretatik, ordu bat erdietara, larun bat goizak, aukera duenak etortzeko. Aste burutako ezintasuna duenak kuadrietan antolatu baldin badago, kuadrien batzarretan ere modu batean obestean islatuko da ez tabai da honen mamien. Sortutegin murriztuan, eta, bueno, baina txaldeko sortzitan izango da lehenengo batzarra, apirilaren bostean izango da lehenengo kuadrien batzarra. Eta bertan, ordezkaritzen bidez edo, baitare, trasladatzen saiatuko gara ez tabai da. Hirugarren maila izango da norbanakoek egin ditzaketen ekarpenak, baina badakigu, bueno, dialektikaren bidez eta eztabaidak ekartzen dituela ideia berriak eta ez norberaren baitan egindakoak. Orduan, bueno, animatzen ditugu lehenengo bi mailetan batez ere parte hartzea jendea, bai? Eta besterik gabe operazioak emaitza egokiak ematea espero dugu eta 2018ari begirakoak izango direnez, porrontxoen hasieran, porrontxo kulturalean eztabaida eta prozesu guztionen berri emango zaio bai kuadrilei eta bai auzoari aste kulturalean bertan. Eta hori izango da guztia, ikus dezagun ea arnaz berriak datozen egiara. Eta horrengo bidatzen zaituzteko itxan.